EAJak eta PSek lantaldeak sortu dituzte uda baino lehen herri mailako akordiak lortu ahal izateko. Zehazki lau talde eratu dituzte, gai zehatz batzuetan akordiotara iristeko. Fiskalitatea eta iruzurraren aurka borrokatzeko, enplegua sortzeko, erakunde publikoen erreforma gauzatzeko eta zerbitzu publikoak bermatzeko. PSek eta EAJak gaur Gasteizko Legebiltzarrean izandako lehen bileraren emaitza izan da hau. Bileran EAJaren aldetik Joseba Aurrekoetxea, Joseba Egibar, Pilar García de Salazar eta Koldo Mediabilla izan dira. Sozialistak ordea, Rodolfo Ares, Idoia Mendia, Jose Antonio Pastor, Charli Prieto eta Iñaki Arriola izan dira. EAJak modu positiboan baloratu du PSeren jarrera. Jaurlaritzak proposatutakoa negoziatzeko orduan. PSE ere baikor atera da. Hori bai, Idoia Mendiak gehitu du krisitik ateratzeko ongizate estatua bermatuko duten erreformak beharrezkoak direla, baina ez gaur egungo babes sistema urratzeko murrizketak. Zentzu horretan, sakoneko akordioak eskatu dizkiote EAJari. Gehitu du PSeren helburua herriak behar dituen erreformei aurre egitea dela besterik ez.